Kaixo, Alasne Juaniz naiz eta Iruñeko mankomunitateak antolatzen duen Kosetelas gunean gaude. Gune hau Traperos de Mausen dago Berriozarren. Gaur egingo dugun tailerra hauxe da. Lona publizitarioak berrerabiliko ditugu. Eta hau da, kotxean edo etxean edo izateko, gauzak sailkatzeko poltsiko batzuk. Bai, hasiko gara? Bale, oso ongi. Hauek izango dira erabiliko ditugun materialak. Lona, edo etxean ez baduzue, erabili aldituzue etxeko prakazarrak, lonetaren bat, oialen bat, berrerabili nahi duzuen edozein gauza, gero, regla bat, orratzak, boligrafoa, uraizeak, aria eta orratza ez baldin baduzue josteko makinarik, egin dezakezue eskuz. Beti ere, baldin badira, material finak. Material hauekin, lona hauek oso gogorrak dira, orduan honetarako hoberena litzateke josteko makina erabiltzea. Bale, oso ongi. Orain egingo dugu lehenengo gauza, izango da piezak moztea. 3 pieza egingo ditugu. Bat, fondorako. Eta beste 2, poltsikoetarako. Lehenengo pieza, fondoan joango denak, izango du 55 zentimetro bider 60. Eta beste 2 piezek izango dute 69 zentimetro luzera bider 22. Orain markatuko ditugu piezak, bai? Bueno, basiko gara markatzen. Orduan, hemen egingo ditugu 3 poltsiko 15 zentimetrotakoak. Bat, 2 eta 3. Baina tartean izango dituzte margen txiki batzuk gero pliegeak egiteko. Izango da 15, gero hemen 3 zentimetroko beste margen bat, 6 zentimetroko beste margen bat, eta 3 zentimetroko beste bat. 15, 3, 6, 3. Eta berriro hasiko ginen. 15, 3, 6, 3 eta 15 azken poltsikoa, bai? Orain, begira, ikusiko duzuenez, hemen dobladillo txiki bat egin diot. Bai, zentimetro bat gutxi gora bera. Lonarekin, buelta ematearekin eta pespuntea pasatzearekin nahikoa da. Egiten baldin baduzue oial normal batekin, hemen egin beharko diozue edo zigzag bat, edo 2 zentimetro hartu, bat eta 2. Horretarako utzi beharko zenuten, hemen 22 zentimetro beharrean, 23 zentimetro sakonera majoa mantentzeko, bai? Bueno, orain pliegeak egingo ditugu, gero atzeko partean kolokatzeko. Begira. Hau izango litzateke lehenengo poltsikoa. Orduan hemen dolestuko genuke kanpora. Urrengo izango litzateke barrura. Eta hemen berdin kanpora eta barrura. Eta geratuko litzateke horrelako zerbait, bai? Hau izango litzateke lehenengo poltsikoa. Hau barruko pliegeak, hemen egongo litzateke bigarren poltsikoa, eta hemen gauza bera egingo genuke. Sartu pliegea, beste bat, eta 3. poltsikoa hemen geratuko zen. Orain kolokatuko dugu atzeko parteko piezan. Orain egingo duguna da poltsikoa, hemen dolesturak dauzkagu eginak, eta poltsikoa jarriko dugu atzeko partean. Orduan, lehenengo gauza markatuko dugu hemen goiko partetik bera 9 zentimetro gutxi gora bera. Lehenengo margena izango da, bai? Eta hasiko gara hau kolokatzen. Egingo dugu, lehenengo jarriko dugu lehenengo poltsikoa. Txiko dugu orratz batekin. Egingo diogu dolestura, joateko pieza bere tokira, saiatuko gara mantentzen hemen errespetatzen goiko marka hori, eta 6 zentimetro dazkan margen hontan, erdiko margen hontan, beste orratz bat sartuko dugu. Berriz ere egingo dugu dolestura, eramateko pieza bere tokira. Hemen goian saiatu errespetatzen beti goiko marka, eta beste orratz bat sartuko dugu, eusteko. Bale, oso ongi. Eta orain egingo genuke gauza bera. Hau, bere tokira eraman, orratza sartu, eta urrengoa dolestu, eta azken poltsikoa kolokatu.
hortxe. Horrela, eta horrela. Eta orain, josteko makinera, joango gara. Holaxe. Bale, oso ongi, orain makinan gaude, bai? Egin behar duguna da, poltsikoa beko partera josi. Orduan, ulertzeko ongi. Hau litzateke lehenengo poltsikoa, 15 zentimetro. Hemen, beste 3 zentimetro dauzkagu fondoarenak, bai? Eta hurrengo marra da josi behar duguna. Oso ongi. Orain, hurrengoa, hemen dauzkagu poltsikoa 3 zentimetro, 6 zentimetro. Hemen beste pespunte bat josiko dugu. Oso ongi. Aterako dugu, eta horrela geratuko litzateke. Hemen daukagu hau josita, eta hau ere bai. Bale, oso ongi. Bueno, orduan, zuek ongi ikusteko. Hemen josi dugu beko partea, orain josiko genituzke bi aldeak. Ez ditut josi, segero aukera daukazue nahi baduzue bies bat sartzeko edo dena delakoa. Eta bigarren poltsikoa jostea. Bigarren poltsikoa joango zen justo behean. Eta hemen geratuko litzateke margen txiki bat. Gutxi gora bera goian utzi duguna. Bai? Bueno, hau litzateke emaitza. Bai? Gogoratu egin dezakezuela nahi duzuen materialekin. Hau egin dugu, berrerabili ditugu lona publizitarioak, baina etxean baldin dituzue plakak edo edozein gauza erabili aldituzue. Gero, neurriak, pixka bat ikusi non jarri nahi duzuen eta horren arabera moldatu neurriena. Borobildu ditzazkegu eskina, jarri aldiogu bies bat, gero sokatxo bat zintzilikatzeko. Bai? Bueno, hau da dena, eskerrik asko!